Kaixo, iragazkiak dira aginduak. Oso erabilgarriak dira nire sarrera ontzia sailkatzeko. Adibide honekin ulertuko duzue. Hemen daukat mezu batzuk. Eta nik nahi dut Santxoren mezuak guztiei etiketa bat jartzea. Zertarako? Gero hemen etiketatuta agertzeko. Eta berak bidali bezain pronto niri ailegatzea ere ja sailkatuta eta etiketatuta. Nola egiten da hori? Klikatu ezarpenetan. Berriro ezarpenak. Eta iragazkiak. Momentuz ez daukat iragazkirik. Sortu agindu bat. Nik adibidez nahi dut Santxok mezuak bidaltzean Santxo karpetara joatea mezu horiek. Nor da igorlea? Santxo. Ikusten duzuenez, kanpo batzuk daude. Hartzaiaren arabera, gaiaren arabera, hitz batzuekin edo hitz horiek gabe. Beste kontu batetik adibidez, birbidalita baldin baituzue mezuak, hartzailean beste kontuaren helbidea idazten baduzue, joango dira etiketa horretara. Jarraitzeko adibide berarekin. Igorlea Santxo. Sortu iragazkia. Zer egin nahi dut Gmailek egitea automatikoki Santxok niri mezu bat bidaltzean? Aukera hauek daude. Nik adibide honetan etiketatu nahi dut. Nola etiketatu? Santxo. Aktibatzen da laukia, eta galdetzen dit, aurrekoan, 3 mezu dituzu ja. Etiketatu nahi dituzu? Bai. Sortu iragazkia. Santxoren mezuak etiketatuta daude. Iaia ez da ikusten etiketa hau. Bueno, pues aldatu kolorea. Automatikoki Gmailek ja etiketatu ditu. Eta are gehiago, irekitzen badut. Etiketa hau bakarrik Santxoren mezuak agertzen dira. Beraz, zer egin dut? Automatizatu dut aginte bat. Hemendik aurrera Santxok bidaltzen badit beste mezu bat, joango da bere karpetara. Egingo dugu froga. Mezu berria ailegatu da eta nik ezer egin gabe etiketatuta dago. Nola sortzen dira iragazkiak, aginduak? Ezarpenak, klikatu ezarpenak, iragazkiak, eta hemen, edo daukasuna editatu, edo sortu beste iragazki, beste agindu berri bat. Beste adibide bat, Aldontza oso astuna da, nik ez dut nahi jaso bere mezuak. Idatzi igorlearen helbidea, sortu iragazkia, eta Aldontzaren mezuekin zer egin nahi dut? Zuzen ezabatu. Sortu iragazkia. Egingo dugu froga. Aldontzak bidaliko dio mezu bat Alonsori. Bidali eta Alonsoren sarreraontzian ez da agertzen mezu hori. Zuzen zaborrontzira joan da. Erabilgarria da spam adibidez ekiditzeko. Horrela sortzen dira iragazkiak. Eskerrik asko, agur!